Bueno, puntutan, bakoitzak bi bertso osatu arte egiteko gaia, honako hau da. Zuek, bertso saio baten kantatu ostean, zintzo zatozte autoan, alkohol tantari probatu gabe. Segituan, alkoholemia kontrol batean geratu zaituztete, eta konturatu zeate, alkoholemia ikeradoan ertzaina seko mozkortuta daola. Hemen da polizia azeredua. Moskor egin da du bere burua. Honek ez daki ez nundan ere mua. Bera detenitu behar gauza segurua. Kontrolaren ondoan gugera gelditu. Hori hola egin da babegu meritu. Eta bera ardotan ezin da kabitu. Gutxinez zazpi ginkas jaedanak ditu. Ertzainak berak du tarjeta gorria. Honekin beldurtuta daukagu herria. Kontxo egoera utze parregarria. Bazen denak berak inbusti ez darria. Berai egin beharko guk alkoholemia. Badaukarek egin behar ta premia. Zu ikusita uste edu zera lalamia. Gorri egin da dauka aurpegia. Gaurko ertzain hauek ez dabiltz bat ez zuzen. Obedegu berak inizketa orain eten. Olakok sinisteko kapazaen intzen. Utzi dezagun bertan ta etxera goazen. Kontrola pasatzeko nun daukagu giltza. Emanaz elera doi ta hartza zuitza. Ene amaia hori hain errez balitza. Sikira ertzaina neskea balitza.